Joseba eta Auroran bizitzak dira euskal resistentziaren arimaren bizitzak. Testigantza ematen digute, nola defenditu behartzan herri hau, bere personak, bai arlo instituzionaletik eta baita ere arlo politikoetatik. Eta nik uste dut, ikasgai guzti horiek gure eskura eukita, jakin behar dugula, herri baloreak defenditu zituztela norbearen balore edo desio personaletatik haratago. Herri bat zeukatelako defenditu beharra, diktadura baten aurrean, eta bai erbestean, eta baita ere barruan, egontzian garaitan. Beraz, testigantza zuzena, herri honen baloren alde, herri honen etorkizunaren alde, herri honen askatasunaren alde. Behaiek aldarrikatzen zituzten solidaritzak, gaur ere badu islada, eta garapen politiko eta ekonomikoak ere bai. Zesanik ez, garapen kultural eta euskararen aldeko lanak. Guzti horrek osatzen du Joseba Resolaren biografia, eta baita ere Auroraena, zatik biek bat egiten zuten, biek batera indartsu ziren, elkar osatzen zuten, eta azkenean bizitza osoa herri honen alde eta mesedetan jarri izan zuten.